Afrikako bizimodua ari gara ezagutzen azken egunotan Kadin Fallen eskutik. Berak erakutsiko digu esate baterako Senegaleko etxe batean nola bizi diren. Guretzat harrigarria da, baina 6 eurorekin familia oso batek egunero jaten du, eta ez dira bereziki gutxi etxean. Kadin Fallen familiak Afrikako beste familia askoren ibilbidea egin zuen. Senegal barrualdeko herrixka utzi eta herri handiago batera joan ziren bizitzera. Lur zail txiki bat erosi ondoren etxea eraiki zuten. Aita, honen bi emazteak eta beste 12 senitarteko bizi dira elkarrekin. Tartean Euskal Herritik oporretan etorritako Kadin eta bere emaztea, lehendik hemen bizi dena. Ordu gehienak patioan pasatzen dituzte, arbola baten gerizpean. Bero egiten du, 40 gradutik gora eguerdi arratsalde partean. Patio ondoko txabola txiki batean sukaldea dago. Honen atzean komuna eta dutxa, eta parean 4 logelak. Ikusten duzuenez, aurra nire gela. Era bat esateko nire gela, ez da neurea nire emaztearena. Ni egoten naiz denbora, ezin dut izan neurea dela, baina, era bat esateko. Dago armarioak eta ikusten duzu deklarazioak eta denak, eta hoian normal da, hola egoten da. Faldarren etxean argindarra daukate, baita iturria ere. Ez da gutxi, beste etxe askotan ez baita daukate alakorik. Irratia eta telefonoa kenduta, ez dago tresna elektrikorik, ez oskailurik, ez garbigailurik, ez da telebistarik ere. Sukaldean duela gutxira arte egurra erabiltzen zuten, orain butanoa. Hori da momentuz daukadana, beste etxe bat egin nahi dut, baina, bakezu, etxe berri bat egiteko dirua falta da. Baina, ella 2 urte barru edo 3 urte barru, hobetuko gara etxea. Ni ziur nago hemen ez gara ibiziko, 2 urte edo 3 urte barru. Afrikan, familia barruko elkartasuna garrantzia handia dauka. Inorez dago bakarrik edo babesik gabe. Alduenak bestei lagundu behar die. Kadimek Euskal Herritik bidaltzen dion dirua ezinbestekoa zaio familiari. 5 edo 6 eurorekin familia guztiak jaten du egunero, eta ondo gainera. Beraien irabaziekin bakarrik ezin heldu horra. Oporrak pasa ondoren Kadin Euskal Herrira bueltatuko da, Ordiziara. Pozik dago, enpresa kontratua luzatuko baitio. Bere ametsa laster beteko duela espero du, familiarentzat etxe berria egitea. Kadin, nola konpontzen da familia bat eguneroko bizimodua aurrera ataratzeko hemen Afrikan? Nire ustez, hemen Afrikan nola gaude, pobreak, bakoitzak, zerbait egiten du, egiten du. Nik pixka bat, beste bat, pixka bat, azkenean denon artean lortzen dugu zerbait. Nire kasuan ez da horrela ez, nik kobratzen dudan soldadarrekin, mantentzen du nire familia.